Gaur bertan erroldatuko dugu Tribunal Konstituzionale lege organikoaren aldaketa proposamena. Eskatzen dugunako azken tribunala, jurisdikzioa Tribunal Konstituzionalarena izatea, konstituzionalarena izatea. Orain tribunal ordinarioek aidirelako konstituzioa kompetentzien eremu horretan beraien epaiak ematen. Eta epai horiek batzutan sartzen dira fondora sartzen dira, baina eremu kompetentzialaren inguruan. Eta atzera botatzen ari dira komisio bilateraletan, komisio mistoan eta hartzen ari diran erabakiak. Bai gobernu espainola eta euskal gobernuaren artean hartzen diren erabaki hoiek. Eta sartzen dira, auzitan jartzen dute eremu kompetentziala bertan. Beraz, guk eskatzen duguna da, auzitegi konstituzionala izan dadila azken hitza daukana. Komisio bilateraletan hartzen diren erabakiak, homologazioen gaia den bezala, gure herritarrentzako onuragarriak diren erabakiak dira. Azkenian, tituluen homologazioen ikusi genuen, azkenian, osakidetzarako beharrezko ditugun zenbait pertsona, zenbait langile, beraien prozedura hori, homologazio hori, bertan berak gelditu zela, eta hor 200 pertsonek gelditu ziren limbo batean bezala, ez? Orduan guk nahi deguna da, aukera hori guk eukitzia, transferentzia hori adosten danean, transferentzia hori egi bihurtzea, eta ez ibiltzea auzitegi ordinarioetan eremu kompetentzialaren baitan hitz egiten, baizik eta Tribunal Konstituzionala izan da.